Kaixo lankide, bideo honetan erakutsiko dizut gaitasun bat ebaluatzeko nola erabili adimen artifiziala. Horretarako, Copilot, Microsoften Copilot erabiliko dugu. Aurrena, esango diot adimen artifizialari zer zikloetako irakaslea naizen eta oinarrizko kurrikulum diseinua ere emango diot. Horrela, eskatuko diot lehenengo gauza, berak gure zikloko gaitasun teknikoak ateratzeko. Behin horiek eman dizkitenean eta ados baldin banago, eskatuko diot mesedez, horietako gaitasun bat ebaluatzeko errubrika bat sort dezala, Blumen taxonomian oinarrituta. Eta behin hori egin duenean, eskatuko diot errubrika hori ebaluatu alizateko, bai, 3 evidentzia edo 3 ariketa praktika eta bar proposatzeko. Goazen beraz, ebaluazio tresna hau, bai, txantilloi hori egitera. Dakizunez, ebaluazio modua edo aldatzeko asmoa dugu datorren urteari begira. Orduan, orain arte ikasketa emaitzak hartzen genituen ebaluaziorako tresna bezala, baina hemendik aurrera zikloko gaitasunak definitu eta hoien arabera ebaluatzen hasi nahi dugu. Horretarako, eta adimen artifizialarekin lanean nabilela aprobetxatuz, Copiloti eskatuko diot gure zikloko gaitasunak, bai, tekniko eta zerkakoak definitzeko, eta egingo deten ariketa izango da horietako gaitasun tekniko baten errubrika, bai, ebaluazio errubrika sortzeko eskatu. Orduan, lehenengo atal honetan eskatuko diot zikloko gaitasun tekniko eta zerkakoak definitzeko. Horretarako, eman diot oinarrizko kurrikulum diseinua, bai, txertatu diot, eta esan diot, ze ziklotako irakaslea izan behar duen, kimika instalazioko teknikaria, gure erdi mailako zikloa, eta esan diot ere bai, erronketan oinarritutako metodologian aditua izan behar duela, eta gaitasunetan ebaluatzen ere aditua izateko. Paper hori hartzeko, rol hori hartzeko eskatu diot. Gero, funtsezko konpetentzia teknikoak eta zerkako definitzeko, esaldi bakoitzean aditz bakarra erabiliz eta esaldi laburren bidez. Eta kontutan eukitzeko eman diodan OCDea eta gehienez 5-8 konpetentzia artean definitzeko. Orduan, berak 5 konpetentzia tekniko definitu ditu eta 3 zerkako. Egia da, pixka batean gainetik aztertu ditudanean, konturatu naiz, guk buruan ditugun eta lanean gabitzan konpetentzia tekniko guztiak ez dutela bat egiten, Copilotek lehenengo bilaketa honetan esan ditenakin. Baina, badaude pare bat edo 3, guk asko artean dabiltzkigunekin, kointziditzen dutenak, ez? Esate baterako lehenengo hau erreakzio kimikoa kontrolatzen ditu, prozesu industrial batean, laborategiko eta instalazio pilotuko jarduera praktikoetan oinarrituta. Hau bai dabilkigula gure eskuartean, beraz, esango diot hurrengo ariketa, bai, ebaluazio txantilloi bat edo ebaluazio rubrika bat sortzeko lehenengo gaitasun honetarako. Kompetentzia teknikoa esan dugunez, bai, erreakzio kimikoa kontrolatzen ditu prozesu industrial batean, lehenengo hau aukeratuko dugu, bai, eta eskatuko diogu honen ebaluazio txantilloi bat, bai, gaitasun horren ebaluazio txantilloi bat idazteko. Horretarako, pronto hau idatzi dut, orain definitu duzun lehenengo gaitasunaren ebaluaziorako gaitasuna lehenengo mailako ikasleekin landuko dela, hau da, lehenengo edo bigarren kursotakoa, lehenengo mailako entzako txantilloi prestatuko dugu, kontuan hartuz, bai, gaitasun hori ebaluatzeko maila bakoitzeko Bloom taxonomian oinarritutako errubrikak proposatu, 4 mailatan ebaluatuko dugula kontutan hartuz, eta tabla formatuan eskaini. Pronto hau idatzi diogu, orduan berak erantzun hau eman digu. Lehenengo gaitasunarentzako, bai, 4 ebaluazio mailatan. Orduan, ikusi dugu, erreakzio kimikoaren kontrola autonomoa eta zestoroz egiten du. Ikusi dugu, gaitasun hori definitzeko 4 maila erabiltzen ditula. Eta Blumen taxonomian arabera, gogoratu, ulertu, aplikatu, aztertu, ebaluatu, sortu.
Egia da, ziklo hau erdin mailako ziklo bat dela, eta iruditzen zait, Blumen taxonomian hain goraino edo hain aurreraino ezin garela jun erdin mailako ikasle batekin. Hau da, ikasle horiek lortu behar dituzten gaitasunak bai ez dira prozesu bat ebaluatu edo sortu bai mailaraino iritsi behar bezik eta izango dira lan egiteko teknikariak, protokoloak jarraitzeko teknikariak, ez protokoloak sortzeko adibidez teknikariak bai. Orduan, beste prompt bat idatzi diot, kontuan izateko erdin mailako ikasleetaz ari garela eta bereien helburua ez dela Blumen taxonomian azken mailaren iristea, mesedez mailakatzea gogoratu eta aztertu, bai, terminoien tartean uzteko eskatu dut. Orduan, beste errubrika bat sortu dit, bigarren errubrika bat, eta kasu honetan askoz ere egokiagoa iruditu zait mailakatze hori, ez? Azterturaino hasiera bai iristen da, hasierako maila, hau da, prozesua ondo ala gaizki egin den edo detektatzeko mailaraino, nik uste erdin mailako ikasle erdin maila bukatu duen ikasle baten perfila hori dela, eta gainontzean adierazleen adibideak ere egokiak iruditu zaizkit, eta deskribapen txukuna egin duela iruditu zait erreakzioak lehenengo gaitasun horretarako. Beraz, txantiloi hau ontzat eman dut. Eta hobetsi degunean ja errubrika, bai, lehenengo gaitasun hori ebaluatzeko errubrika, eskatuko diodana izango da, errubrika hau lantzeko 3 ebidentzia proposatzeko, bai, 3 ariketa edo 3 zeregin. Orduan, eskatu diot prompt hau idatzi diot, bai, eta 3 ebidentzia edo zer ariketa edo jarduera ebaluatu ditzakegun proposatzen ditugu. Lehenengoa izango litzateke laborategiko jarduera bat, bai, erreakzio kimiko bat egitea, bigarrena izango litzateke txosten tekniko labur bat, praktika horretan lortutako emaitzak interpretatzeko, eta 3. ebidentzia izango litzateke, taldera gidatu bidezko hausnarketa bat, ez? Pixka bat egin dutena ulertu duten edo ez, beraien erantzunekin aztertu edo hausnartu dezakegu. Eta, ideia onak iruditzen zaizkit,